Zoritxarrez, koronavirusa dela eta gure herrizena gorri-gorri zin gaude. Oin dela hilebete, amika positibo gauzke denon, 14 konputun, eta gaur 155. Ze pasauzako? Osasun zailekin eta osakidetzakin kontatu zuzenin gaude. Aztertzen nahi dira. Egun hauetan, ikusituten irudixek sare sozialetan ikusitea, neure honetik atana bai. Ezin dut ulertu, nolatan gauden egoeran, olako ardure betasunarekin jokauliken. Ardure dunekin handia. Baiki ez dinak azaldure beste konportamento txar batzu badaude, eta espediente mordo bat irekitea daude. Ekarriko bena ondo lehenin, bere zigorra, umultia, osasun zailet bueltan. Gauza hona aldi mau, buelti eman, norberatik hasi behar dago. Kontura umerdeu behin betikoz, norberatik hasi behar dula. Norberatik hasi, eta norberak ibiltzeun, ibilaldi hortan eukitzitun kontatukin. Familizia, jaunartia, eta bar. Bestela, alper-alpergia dira. Eta kontura berdeuna da, behin betikoz, haigean jokatzen osasune dela. Eta ez norberan osasune. Baizik, danon osasune daugeula jokun. Mesedez kontu neuki beti hori. Baita ere, eskertu nahi nuke, geuz egon doitik danai eskertzi nahi zot, eta gaina anima ditut. Ikustein bezalago irudizia ikusitxegun askotan animu bakautia, baina nik anima ditut. Porque bilaldi honeke buka eriok ikuta. Guk, gure aldetik gena, alein egin goitio geuz egon doiteko, eta egiteko nakatzak zuzentzeko. Danon artin lortuko.